Frankoren erregimenaren erreforma abiatu zen ikusi zutelako beraiek, faxistek beraiek ere ikusi zuten ez dela posible horrela jarraitzea. Eta nolabait Europan gertatzen ari zenarekiko homologatu behar zela Espainiar estatuan gertatu beharrekoa. Eta horregatik Espainiar estatua nolabait modelatu zuten, monarkia parlamentarioaren zera forma hartu zuen, eta abar. Orain, neurri handi batean antzeko gauza bat gertatzen ari da. Erreforma hori ukituta dago, oso kolokan dago, eta orain berriro moldatu behar dute, aldatu behar dute, eta gure ustez aldatu nahi dute berriro gauza guztiek, funtsezko gauza guztiek berdin jarrai dezaten. Nolabait hori Lampedusak Il Gatto Pardon idatzi zuen bezala, gauzak aldatu behar dira, gauzarik importantenek berdin jarrai dezaten. Eta hori da beraien filosofia. Kontua da, horretan agertu direla, nolabait agortze horren sintomak, monarkia ustelduta dago, eta hori da gaur egungo egoeraren sintoma nagusietako bat. Beste sintoma bada bipartidismoaren krisia, oso ukituta dago bipartidismoa eta batez ere ukituta dago PSOEren aldetik, ezker hanka horretatik, bere garaian hartutako erabaki okerren ondorioz, harrez geroztik jendeak ikusi ahal izan du zenolako iruzurra egin zuten Suresnesen alderdiaren buruzagitza hartu zutenek, eta hori dela eta egoera honetaraino iritsi gara. Baina sintoma horiez gain, gaixotasun horrek badu sorburu zehatz bat, gure ustez. Eta sorburu hori da lurralde eredua, estatu eredua. Espainiar estatuak badauka nolabait sustengatu ezinezko estatu eredu bat. Garai hartan ere, duela 40 urte, Kataluniar herrialdeek, Euskal Herriak eta burujabetza eskatzen zuten. Eta autonomia estatua diseinatu zen nolabait burujabetza nahi horiek apaltzeko, asetzeko eta nolabait asimilatzeko Euskal Herria eta Katalunia. Hori ez dute lortu eta orain egoera horrek, arazo horrek berriro agertu da eta berriro kolokan jarri du erreforma hau. Eta horrek sorrarazi du erreformaren beharra.